Katalin Larrea Zugadi naiz, Bilbon kokatzen da Nagusu ikastolako zuzendari pedagogiko metodologikoa. Eta, guraso talde bat oso kezkatuta zegoen hezkuntzaren alderdiak behar zuelako euskarari lekua egitea, eta kasu honetan, adibidez, honen sorreran parte hartu zuten jatorri ezberdinetako gurasoek, ez da? Miresten zuten komunikatzeko askatasun hori, eta miresmen horretatik ere atera zen eskola edo kontuan izan behar dugu, azkenean hemen garatzen dituzten konpetentziak egunerokotasunarekin lotuta daudela, eta ikusten ari gara, belaunaldiak pasatzen doazen heinean, gure ikasle ohiak bikain moldatzen ari dira lan munduan, ondo moldatu izan dira beraien gainontzeko ikasketetan ikastolatik ateratakoan, beraz, alderantziz, aberastu egiten duela esango genuke. Gure gomendioak beti izaten dira sentsibilizazio batekin transmititzeko, gauza aberats bat bezala, bizi dezatela, mundu bat irekitzen dien hizkuntza bat dela, lehenesteko euskaraz eskaintzen diren ekintzak, agenda kulturala, webgunean eta jartzen dugu guk, udalak, kultur eragile desberdinek egiten diguten eskaintza oparoa aprobetxatu dezatela, eta etxean, naiz eta euskara jakintzarik ez euki, hori transmititzeko jarrera bat euki dezatela. Gure erantzuna izaten da, naturaltasun osoz, euskaraz finkatu harremana bikotekideko batekin eta bestarekin gazteleraz. Azkenean, pertsonek hasieratik erabili dugun hizkuntza egonkortu egiten da, eta umeak inolako arazo gabe identifikatuko du batekin hitz egiterakoan gazteleraz hitz egitea eta bestarekin euskaraz inolako arazorik gabe. Haur txikiak direnean oso prest egoten dira jakin-min izugarriarekin gainera dena jaso egiten dute. Gaztelera gailendu egiten denez, beraien harremanetan, beraien estimulo guztietan, badago tarte bat, adin batean, non euskara traketxago hitz egiten duten, naiz eta formalki gai diren ondo hitz egiteko, edo eta ez duten hitz egiten. Baina bai esan nahi dugu, kezkatuta dauden guraso horiei esan nahiko genieke, ondo landu dana, maitasunez landu dena, atxikimendu hori etxean landu baldin bada, bueltatzen dela garaia berriro ere euskara hartzen dutela. Bakoitzari dagokigun eremutik, gure etxeetan, gure estamentu ezberdinetan, gure mugitzen garen, harremanatzen garen leku desberdinetan euskararen giltza ematea. Beraz, eman euskararen giltza.